Leku estrategikoan dago eraikia Santa Ana ermita, Kilimon haranerako sarreran, haitz baten gainean. Eta horrek pentsarazi izan du jatorrian, 15. mendean, defentsarako torre izan zitekeela. Ermita baina, gaur egun ez dago egoerarik onenean. Erretila berria hartuko luke. Korua ondoratuta dauka eta arrakalaren bat ageri du horman. Eta hala dagoenetik, mendaroaren urtean behingo bisitarik ere ez du jasotzen. Uztailaren 26 izan dute beti harako eguna mendaron, Santa Ana eguna. Herriko zaindariaren omenezkoa. Baina badira 2 urte Santanetan ere mesarik ematen ez dutena han. 1982an konpondu zuten azkeneko Santa Ana, auzolanean. Herriko gainerako ermitak konpondu zituzten moduan. Ermita konpontzeko ahalegina egin nahi du Mendaroko udalak, ondoa jo aurretik. Azkenengo urtetan dano dakigun bezala ez da hain Santana egunian ez erizkizunik eta ez erromeixaik Santanako ermitxa bueltan eta hori pixka begire binaiz, pandemia aurretikan nintzen, osaka horri izan zen azkenengoa eta hor kontua da batez ere esaten zen hor apaizak eta txominek eta esaten zaben txominek eta hori ikusitxezakeen guztiak ez, egoera txarrian zagoala eta egisa da ikusten ere egon geha teliatua zehatuta daka, estropeuta daka, itukin pilo bat eta egisa da korua eta daude zulauta eta oso egoera txarrian da, ordan, gaur egun doan bezala eta gero egisa paretian olako pitzatu batzuk ere badaude, ez dakitela nik baloratzen horrek zenbateraino dian kontua da, ez dagoela egoera honian eta jendia pixkat bazakan egon ezin bat edo, hori ez bada konpontzen azten edo, urtia pasauala gero eta okerro gongo dala eta ordan komeni dala Santanak mendarontzat suposatzen da banagatik gai horri heldu biajakola, ez? Hasi eginan, bai gotzaitegiak inizketan, berez eurena da, edifizio hori, 1986an inmatrikulatu zen, ordura arte ez dago garbi, zeinena zan edo etzan, baina, behintzat gaur egunean eurena da, eta orduan, eurena dan einean, eurekin harremanetan jarri ginen, abertzea asmozaken, berez nik berbainaban ondareko arduradunarekin, gotzaitegikoakin, eta bat ezaban etzak izela honen berri, orduan esan zaben ingo zabela txosten bat edo behitxuko zabela eta txosten bat ingo zabela, hilebete eta erdi, 2 hilebeteko kontua haitxeu zaban eta gero berbaitxekotan gehatu ginen, orduan hori txosten hori itxen ibiliko dira, eta bixen bitxartian batez ere pixkate referentzia, hurbileko referentzia badaukago antzerako gauza bat intzanekoa Trinidadeko ermitxiena, hor ere nik ez naban bertatik bertara jarraitxu, baina badaki jende talde bat ibilizala, hor Mendaro Zabalekuak eta hortan beti implikatuta ibili dira bai jai batzordian eta jende hori ibili izan gauza desberdinak gintzian, egon zan nolako jarraipen batzorde bat eta hor problema badakigu dala finantziazioa, obra zein egitzen da, hor obra bat inbia da eta finantziazioa da problema. Orduan, garai hartan pixkat informazio eduki dugu, han ibilizianekin eta finantziazioa zela banatu zen Trinidadeko ermita konpontzerako orduan eta hor parte hartu zaben foru aldundiak, parte hartu zaben gotzaitegiak, Mendaroko udalak, herritarrak, gero familia jakin batzuk eta bar, eta pixkat hori eredu hori hartuta, pentsatzen du antzerako zehozaren biako dugu hemen, eta gotzaitegiak inizketanin, kulturako departamentuakin foru aldundian berba ingendun baitxa ere, eta hasieran argi ez bazauan ere, gero ematen du Santana babestutako eraikuntza badan enean, foru aldundiak gotzaitegiakin inda daukan hitzarmen horren barruan sartuko litzakela, eta ez dakigu zen neurritan, baina finantziazio bat hortikan lortu lehikela. Elizako inguruan ibiltzen dianekin da pixka berba indata, ingendun berba, ingo gendula bilera bat, herritarrengan interesa zauala igartzen zalako, jende asko komentatzen dizulako, hori zer inbia da, batez Santanetan asko
zurrumurrua eta komentarixoak asko izan zian. Eta, bueno, hori, horretan nahi genduan bilera batin, pixkat egoeria zein dan azaldu jendiari, eta talde txo bat osatzeko, talde eragile bat edo, pixkat jobia dianate diferentia joteko balioko da bana. Bereziki problema da finantziazioa hori garbi da, eta horri begira, ikusi biako dugu, talde horretan, pixka pentsatu zein biadan, eta pausuak ematen juteko. Eta hori zan pixka bilera horren asmua. Santana konpontzeko batzarra dau anunciatuta datorren asterako. Bai, entzun dut. Gaur 82an, hor badaude erretratu batzu Don Angelek ataratuko, eta hor ikusi zaitxu teiatu gainean zeu, beste batzun artean. Akorduri baukazu zela izan zano zeinek esan dakoan sinaten edo? Zeinek esan da? Angele Abadiek, seguramente. Geixea bestakit ezarra. Eta han zuek zein zenduen, zer lan izan zian orduan? Erretilia, taia zaharrak, apurtuta zaurenak, berrixiak ipini, geho egurrak ustelduta batzuk, horrek kapixu esateako, eta geho latia, olak, eta hori izan zen da, no? Aretxek izan zineten. Hor, teiatu gainean ezautu zaitxu guzu, Agustin Lazarabasterran bueltan, Arriola, Gaztia. Bai, Elias Arotza, anibiliza, behar gogoratzen da. Auzolanian indako kontua izan. Bai. Kobrau barik, esan nahi dute... Zehose amarretak edo zehose ondozan. Santanan berri baukazu, espaldixan izan zaran? Oindala, irurte izango, ja. Jaixetako azkena orduan. Bai. Kontua da, teiatua egoera txarrian dagoela, jausteko arriskua eta... Bai, min hartuko dagoan bilurra. Bueno, baukaz asmoik datorren azteko batzarrera biztatzeko? Bai. Zazpiretan, Ilan Amagostian. Nun, amen. Hemen, udaletxian. Zazpiretan, Ilan Amagostian. Bai. Bale. Hori, berri horreko niretzako. Beti izatu dugu, geure bizi guztien, lagota gozu gotu bagat, eta hori ubitetik izatu dut, hain da herrikoia, bindako, zelan, hau, eta zela hori, la patrona, zentzen bezala. Nik hori ikusten dut, baina 100%. Azkenengo konponketak laro eta bixan izitxuen, Don Angel Abadesala. Bai. Auzolanian konpondezan. Geu gu ordu lanienan, ibile ginen, lan asko egin duen, eta ginea, herrireko zela zan, posibili ginen, asko ibile ginen. Gerora, egon zan Trinidade konpontzia ere. Baitxo hori, horre partidatu egin duen, hori zita, Auzolana, bai lanien, bai, osea, norbait da, hori ze, voluntari ez hori ematen da, bai. Hau biharrezko da. Tiletu ikusi zela guen da, kabinu ere bizaztea do, Piskate, trakatza do, norazeko duke. Bai. Piskate, hori arra behar, pero hori zekuntzeke, zore la marcha, ero. Auzolana ere bakizu gastatzen doia, auzolaneako... Nik uste hori gaztik eta hori apatxo hartzen bat, nik uste, voluntu egin baldin bat, ingo hori. Nik uste ingo ala. Ni sinistuna naiz, eta nik ez dena hori jaustia. Baina, bai da egizak hori udaletxiak ero diputazioa pagatzen badu, orduan hori izen beharko litzake diputazioakoa ero herrixana. Zeinek zaintzen daban, zeinek pagatzen daban, Nikola ikusten den, naiz da. Sinismen hauki ulertzen duz, hola da, beste gauza bada, eura pagatzia, obispauak, euren diruekin, euren gauzekin, orduan euren asegitzia izatea, bueno, vale, de acuerdo. Vale, ya está. Baina herrixak hartu behar badeu parte, hori herrixen izan behar du. Zeinek pagatzen daban, zeinek inbehar daban hori konpondu eta mantendu, porque horre mantenimentio badaka, horretxena izan behar du, nik ala ikusten dut. Bazen egiten gaur egun jabetza Elisana dela? Bai, porque lehen komentau dugun bezala, oindala, ez izan ze urtetan, baina intzan jabe, baina ez horrena, baizik eta hola izen zauzen, eskritura gabe, digamos, zauzen lisak ero toki guzti honek, inzian jabe, intzeben danak eskritura hau, eta obispau buena jarri zituen. Baina intzan akoratzen ze urtetan, baina hori entero ginen, bai. Bueno, datorren astean, hori batzarra ditxu da udaletxiak, herrixan interesa eukidezaketen, gai honetan interesa eukidezaketen guzti, parte hartzera ditxu etzen.
ikusteko ze pauso eman behar dian hemendik aurrera, edo zein leiken, edo hor badaude eredu batzuk, Trinidadere konpondu zan bere garaixan, auzolanian izan, parte bat, 70% diputazioak jarri zeban, dirua, beste parte bat obispauak, beste parte bat udalak, beste parte bat herritarrak, familiak. Eredu bat izan leikela, aztertzen dabiz. Zuen ustez, Alberto, zure ustez, zein biako litzake Santanakin? Batetik, konpondu behar da edo ez da konpondu behar? Bueno, konpondu beharko litzake, ez? Porque herrixe nabra da, sustantzia bat, ez? Herrixean jaixeak eta bar, konpondu behar litzake. Ez dagoena de acuerdo da, udaletxiak etxia, eta obispauan ezatia. Obispauak beak etxe meu, de acuerdo. Diputazioak launtzen meu, o etxe meu, de acuerdo. Baina, udaletxien karga dana, udaletxe eman hori arrelazia, nire, de acuerdo. Nire txio, dagoen bezala, jauzi lezela. Así de claro. Ez que espego etxe du eleiziak, nik enbietala. Handik alabendatzen dut. Eta izaskun, zu konpontzen aldeko. Ni konpontzen aldekoa, bai. Neri gaina, eske lehengo gauza guztiak iruditzen jatazke hemen geixegi bota dela, geixegi espekulau dela, hemen, Euskal Herrixan. Gero jutezea hemen ikan kanpora eta ikusten dezuz zen marabila da ozen, eta pena da, izango litzake, porque hori da arbaso bat, ero, gure lehengo gauza bat, Trinidade bezalako basilika bat, pena bat izango litzake horrek desagertzia. Niretzako importantia diaz, horre mantentzia, porque hori historixaga da herriko historia bat. Alberto esan da bezala da gaina mendaroko jai importantienak beti horri izan dira, Santana izan da oso importantia. Hori amaitzia izango litzake historia baten parte batetikan desagertzia. Eta hori niretzako da, vamos, pekao, un pekao. Zuen ustez, zein biako litzake Santanakin? Konpondu beharra ikusten dozue, ze betxantza jatzue? Bai, konpondu behar da, ezin leike laga. Horrela. Zer da arazua diruena? Hoiz izango da, seguramente diruena. Hori behitxuin biako litzake, nondikan baina laga ez, Porque Santana da gure gure patronia, baina beti izan da guretzako Santana izan da asko. Niretzate, bai, hola abandonatzea azkena da, eta herriko patrona bat hola desaparetzea penagarria da, eta garbitzu zerbait egin bintzen, zerbait egin biltzeke. Haura da moduen ez da, ondo. Da beti herrikxan zela izan den patrona moduen da aminteko egun bat zela izan den, nik haura ingo nuke, zerbait. Herrixak, eliziak, danen artian, o auzolanian, o zela. Ni neu, noi auzolanian aztea Santanan egin izan, baina zerbait imilitzekena bai. Ni izaten naiz plazakua. Dan, ermitza aura intzan, auzuak, da geixen bat, herrixak, obertako barrixako gintzen, nobra. Nik usten dut parte handizena eudaletxiak hartu biako leukela. Da ez da, nik aurra zaila baldima da, horre, bota eta beste simbolo moduen ipin. Bota ez mutil? Bota ez mutil. Lagabiek lehen dagoan bezala, arreklau. Hain zaila baldima da, eta hain horrek zaila baldima da, beste zerbait zibua ez da ibaz esan ere, beste kapila moduen, hola txekixe bat. Baina paetak eta ondo jaukaz. Bueno, bai, ez da, baina esaten da. Teilatu arreglau eta... Baina zela dauman, kusibiltze, oin horrek karua baldima da, hain garrestitza baldima da, ez arreglo batea idatzirik ez da gehiago esan ere, baina... Zat bixokadu zaudete konpondu biako litzak. Bai, ero bai. Handa osan, zuetzarek eta garbetxu bixea, porque hon ikusi ez da izan erritxik. Ondala gitxiek kaminuak inalaxe, bezinek ingo kaminua eta udaletxiak kaminu edarra intzaban, Santanako. Santana konpontzia, bai. Porque mendaro arrentza beti izan da Santana eguna jaixetan oso garrantzitsua. Eta hori ez konpontzia, jende asko faltan botako luketen.